Gaur egun, etxe bizitza larrialdi egoeran bizi gara. Izan ere, egoera zaurgarrian dauden pertsonak zailtasun handiak dituzte. Gazteak, emantzipatzeko zailtasun handiak dituzte. Eta oro har, ohiko diru sarreren zati handiegi bat bideratzen dugu etxe bizitza gastuei aurre egiteko. Etxe bizitza duin baterako eskubidea bete beharra da. Eta Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako etxe bizitza legean horrela jasota dago. Baina ez da bermatzen. Jende gehiegi dago etxe bizitza duin bat eskuratu ezin da. Eta are larriagoa dena. Oso zaila bihurtu da, edo ezinezkoa bihurtu da, prezio duin batean eskuratzea. Etxe bizitza eskubidea, negozio iturri bilakatu den testu inguruan, edo bilakatu duten testu inguruan, gizarte kohesioa bermatzeko politikak behar dira. Erakunde publikoetatik egindako politikek, aurrez aurre ditugun gizarte arazoei erantzun behar diete. Emantzipazio arazoari, zaintza krisiari, segregazioari edo gizarte bazterketari. EH Bilduk bi eremutan eragitea planteatzen du. Batetik, etxe bizitza prezioak murriztu behar dira, eta bestetik, eskaintza areagotu behar dugu. Eta horretarako, proposamen zehatzak dauzkagu. Etxe bizitzen salneurria eta alokairuaren prezioa murrizteko, tentsio handiko eremuak izendatu eta erreferentziazko prezio indizeen sistema abiatuko dugu. Espekulazioa eta putre funtsak geldiarazi. Pisu turistikoak mugatu. Zerga politika baliatu eta prestazioen sistema gainditu. Etxe bizitza eskaintza areagotzeko honako neurriak proposatzen ditugu. Eraikita dauden etxe bizitzak eraberritu. Etxe hutsak merkaturatu. Etxe bizitza merkeak lehentasunez erosteko eskubidea ezarri, parke publikoa handitzeko. Hirigintzako neurriak baliatu eta sektore pribatuaren eta publikoaren arteko akordio orekatuago bat sortu. EH Bilduk oso argi du. Etxe bizitza eskubidearekin eta gazteen bizitza proiektuekin monopolian jolasten duten gobernuak ez dira onargarriak. Ez dira onargarriak. Etxe bizitza eskuratzea eskubide bada eta bermatu egin behar da. Eta hala izan dadin, negozioa eragotzi eta gizarte kohesioa bultzatzen duten politikak egin behar ditugu. Eskerrik asko.